Urtanibiako lehenengo trikitisa jaialdi honi, eta, bueno, konservatorioko trikitisa ikasleak eta ontsa triketisako ikasleak igoko dira taldeka, 7 talde igoko dira, eta txandaka jago dituzte, 3 abesti edo, bai? Orduan beraz, datorrela lehenengo taldea. Txalo bat, bat ez da. Talde honek egingo dituen piezak dira Beti eskamak etxen, Fandangua eta Neska Zarra. Japon dio.
Olarri, lehenengo fandangoa, eta harina.
txanobero bat eta sarraia hirugarren taldea. Joko digutela, altxa gaztiak, kakalarruak eta pasodoblea.